Amaren ipuina irakurriko dizuet. Andoni bere amarekin bizi zen, baserrian. Oso behartsuk ziren, eta esan zion behin amak semeari. Zal, ezazu kuiluan daukagun behia eta ekarri diru pixka bat. Andoniri eskukada bat babarrun eman zioten behiaren truke, eta amak asko haserretu zitzaion. Etxera dirurik ekarri ez zuelako babarrunak leihotik behera bota zituen. Babarrun ale haiek magikoak ziren. Erne eta zerurainok hasi ziren gauean. Andoni goraino igo zen, eta gaztelu bat aurkitu zuen, hodei gainean. Gazteluko atea emakume bat zegoen, eta Andonik jateko zerbait eskatu zion. Bai mutiko, zatoz nirekin barrura, esan zion emakumeak. Emakumeak babarrunak eman zizkion jateko. Andoniri, hau erraldoi handiaren etxea da, eta jaten duzunean hobe duzu hemendik alde egitea. Baina orduantxe entzun ziren erraldoi handiaren pauso hotzak. Emakumeak orduan labean eskutatu zuen Andoni. Erraldoi handiak 10 platerkada babarrun jan ondoren urrezko txanponak kontatzen hasi zen. Andoni labetik ikusi zuen erraldoia. Erraldoiak lo hartu zuenean ihes egin zuen Andonik, horre poltsa bizkarrean zuela. Erraldoi esnatu egin zen eta Andonik atzetik jarraitu zion. Baina laster jaitsi zen Andoni babarrun landaratik bera etxetik aizkora hartu eta babarrun landarea bota zuen eta erraldoi handia ziplo lurrera erori eta bertan lehertu zen. Andonik esan zion amari. Diru poltsa erakutsi hemen nahiko diru ama. Ez dugu gehiago gozerik izango etxean. Hauxe